Ziera mango jo. Eguneko lan zerrendan, lehenengo puntua aurreko bilkurako aktaren onespena alaba daukio. Zerbait bai? Garai berdinegoak enberrin, gari berdinegoak. Nuzeta gozteateko rezantu. Garia, ja, baina aldau, zesan edu, aldau... Ez, ekintza, eta uste duteiz, uste dut, Baina, bi... Ez da imerezin hori asotzea. Ez, una? Zuek etxuena, ez zeate? Zantzea aldago zuru eta... Zuek zeate. Baina akatz. Bueno, bosketango gordon. Aldeko botoak. Gago batez onartuta. Bigarrena, Oinartso sektoreko begiru lursailari dagokion ehuneko 15ko eraiki garbitasuna doan ematera onespena. Tema komisiotan eta uste nahiko klaro gero izan zaren buruz izetan da nola izetan, baina horreta guzti bat emateko bat nuke galdera bat, ez dela busketango. Busketango? Ez da horreiko kontua eta horreko legaldian ere adostua zegoen, gainera beste bailetan ere berdina egin omen da, gu geuk diogu okerren jatu eta beraz aldeko posta. Eskerrik asko, Joaquim. Bosketango dugu aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Onartu egiten da. Hirugarren puntua, Azkoitiko udalerrian hiri izaerako hondakinen sistema aldaketaren onespena eta edukiontzien sistema orokorra jartzea. Honen buruz da, mako itzin du, bat emate bat nuke zozei komentatzeko. Bai. Hemen ikusi dugu, untziarin zegoen arazo ikusitea, azarun karategi zaixo bat nintzen, improvision kopuru ikusteko. Eta kanabak egun mandako noitzek zin izantzin. Improvision kopuru altuen, eta ondorixoz, dena errebuxak nintzen. Ikon bezak argi utzizun, ez zutela kamiori egun hartuko karategi zaixo bat inarte, eta karategi zaixo horretan improvision kopuru onargarresi izan arte. Kegauzate, komunitatea arduria botaz, aprili arte ez dela berriro karategi zaixoik egin. Beraz, tarteko hilabete goixetan, ez dakigula zenbatiko propio kopurua jungo litzeken. Kontu inda, aprilego karakterik zaizuen, eguneko berrotala batera dela, bakoitzek atera itzala bere kontuko, ondorixuko. Esan, karakterik zaizuek ez egina, zuen ardebra dela eta ez mankomunitatearen. Udalak eman behar baitu, agindua ekoenbezen karakterizazioa egiteko. Nola behia entzata? Zertago gaztatu karakterizazio bakoitzin 600 euro inguru, jakinien egon da, ontziarinen impropiso gonartezinek izan zila. Eta hori aldatzeko, ez dezu ezarrein, denbora hartan. Bestetik, zuen burua zuritu nahi zen bilizaten. Esan ez aurreko sistemik ere improviso kopuru hartuek izaten zila ontziarinena, eta onartu egiten zila. Galdetu zaizu batzordien, datu hoxe kontrasta alditu zuen ekoenbezekin, eta zuen erantzunek argizizena. Ez te uste, datuik eskatu. Zuek ez bezala, eman dituzuen datu kontrastatzeko, ekoenbezeko datu eskatu ditugu. Eta datu hoxetan garbi ikustea, onartezen izan portzentaixe bakarra antzela. Hain zuzen abenduen, eguneko tamaixeikuen. Eta urtarriren eguneko teigure jatxizala. Beraz, informazio bateko orduan, kontrastau behar den bizala. Ontziarinen arazo konpontzeko naixen. Ikusite, Azkoitiko erresek ontziarinen entzun arazuen, mankomunitatik agindun zazpixen txosten bat bializizon Azkoitiko dudalari. Eta bertan, arazo ongi bideratzeko zein neurri hartu dako lituzkean adierazten zuen. Hori, ez dezuet bete nahi zen. Azken batzordien, esan zaizue, ez dezuela inolako neurririk hartu egorreko konpontzeko. Eta jaso duen erantzuna izan da, zuen sistema jartzen dezutenean, hasiko zeatela, hartu beharreko neurrisek hartzen. Ikertin? Errixe zahorrez beteta egon da egin, ez da? Guk beti agertu izan dizuegu, eskua luzetua elkar laneako. Batzordin berriro errepiko duen. Guk prez gaudela, mai baten ingurun deno jartzeko, eta eraso honik konponbide agokixea aurkitzeko. Eta hemen beharreko pausuk emateko. Baina horretarago denen parte hartzea eskatzea. Lau eizetarago jokatzen duzuen parte hartzea. Eta zein izan da zure erantzuna, alkate jauna,
Sistema gurea da, eta guk esango dugu zen neurri jarri. Beraz, hor non dago eskatzen duzuen kolaboratzen dira, kalera begirako itxura geriasotik. Tristea baitera, bereizte tasa hitz egiten ari garenean eta aipatzen dugunean, zaborren mailan 170 lortzeko konpromiso hartu zela plenoan, eta ondoren 2 urtetan 85 iristea, entzun beharra izatea zuen ahotik guk ez geunden aurreko legealdiko mai horretan. Horregin zer esan nahi zuen. Konpromiso hori betetzeko intentzio horiek ez dauko zuela. Eta azkenik esan, gure ezezkoa bozkatzen arrazoiak honako hauek direla. Zuek proposatzen duzuen sistemak ez duelako inolako bermerik ematen 170 iristeko. Eta argi jarri du mankomunitateko teknikariak bere txostenean. Biharren, mankomunitatetik 5 zaborrontzinen sistema proposatu zaizuelako txiparekin. 170 bermatu ahal izateko eta ezezkoa eman diozuelako. Eta 3, azarotik gaur arte 5 zaborrontzi egon direlako irekita, orain jarri nahi den sistema oso antzekoa azken fina, eta ikusi dulako ze emaitz eskas izan dira. Eskerrik asko. Miguel, ¿algo que comentar sobre este tema? José Luis. Gure ikuspuntua ez da, sistemari ez diogu aparteko garatziari ematen, baina bai bizikatzeari. Honeko larreguko buelta horretara iritsi ginen, eta horren berriz nabarmen behera egin dugula diote datu. Arrazoi asko bidea ditzazken. Horrein zorrotzago begiratzen dela, sistema gehizgula funtzionatzen, herritarrak erlaxatu egin garela, eta horrelako beste egin bat. Berriro ere, honeko larreguko buelta horretara ez du behar dugu. Ez irizpen horretan jartzen den bezala ehuneko 70. Tenok 2014an hartu genuen erabakiaren arabera aurten ehuneko 95 iristea lortu behar baitugu. Eta guri esan bezala zer sistema erabili ez zaigu axola. Eta batzordean ere sistema aldaketaren alde bozkatu dugu. Herritarrak orain arteko gustukoa ez zutela erabaki zuten eta beraz aldatu beharrean aurkitzen gara. Baina ez dugu ahaztu behar berriro ere, 180 biziklatzera iritsi behar garela eta tasa aitsiera horretan kalean sumatzen den arazorik handiena informazio falta dela. Orain errefusa txipi gabe jarriko da, eta txintxilitarioak kendu. Gu eta benetan dugu orain 180ko tasa lortzen duen edozein sistemaren alde batela. Eta arrazoi gehiagorekin herritarrak bozkatu izan bada. Beraz, sistema atatzearen alde bozkatu dugu, eta naiz eta bosgarren edukikuntzia txipi gabe izan, baina txintxilitarioak ez kentzeko eskatzera gatoz. Gauzak doazen bezala ez baitakigu eta teknikari ez baitute bermatzen sistema aldaketa honekin 180 berriro iritsiko garenik. Txintxilitarioak kentzeko sistemari honena birziklatzea da. Lortu beharreko maila lortu, eta denbora bat irauten duenean kenduko dira. Hauteskunde kanpaina garaian, meskitarekin batera, kalean ez zegoen beste hitzik. Txintxilitarioak, bosgarren edukikuntzia, inposaketa, non dira garai hartako herri galdeketa, plataforma eta talde eraginkorraiek. Behin, bozka jaso eta gero dena izetuta. Nabarmen ipitu dena lehenaldiko lehen urte honetan hori da. Jendearen gara iristeko, esfortzua beraiek bozka behar badugu egiten dela. Pasaren lehialdetik hasita, gai hau zeharo politizatuta dago. Eta herriaren onurari garrantzia eman beharrean, hau da, birziklatzeari herriko alderdi politikoen lehiaketa bat dela dirudi. Eta azken 3-4 urtetan elkarri oztopoa jarri besterik ez dute egiten. Azken egunotan, gai honetaz kaleko kexarik entzunena informazioa falta dela eta birziklatzeak behera egin izanaren arazoetariko bat hau dela deritzogu. Hauxe gertatzen ari zaigun paradoxa. Ia 180ko birziklatze tasara iritsi ginenean, herriko arazo larriena zaborra zen. Eta orain, tasa hori inbeste jetxe denunean, badirudi ez dagoela arazorik. Beraz, 180ko tasa lortu ezagun aurten bertan, inor bere etxondoan nahi ez duen errauskailuari ez etza emateko. Eta eragozteko gauza izango ez bagina, gutxienez ahalik eta txikiena eraikitzeko. Beraz, gure taldeak, naiz eta bidean oker batzuk ikusi eta salatu, lehen bailen birziklatzen hasteko ez dugu kontra bozkatuko, eta abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, Joaquin.
Bien, por nuestra parte, manifestar dos cosas. Aquí surge una controversia donde llegan informaciones contradictorias. Nosotros en ese caso le damos, de acuerdo con lo que establece la ley, la veracidad a los funcionarios. Con los informes de la Mancomunidad hay problemas, no llegan y parece que todos son obstrucciones. La Mancomunidad tiene que facilitar el término. Nosotros aquí tenemos, mejor dicho, no llevamos la mochila del compromiso de la legislatura pasada de comprometernos con el 70% del reciclaje, porque de aquella ya decíamos que eso era un término engañoso, que según cómo se midiese podía salir más o podía salir menos. Si el reciclaje era óptimo, el 70% no lo habían alcanzado en las grandes capitales europeas. Por lo tanto, nosotros intentarlo sí, pero conseguirlo lo veíamos difícil. Pero nosotros lo que exigimos, tanto al gobierno como a aquellos que representan ese ayuntamiento de la Mancomunidad, que la información de la Mancomunidad íntegra la transmitan a este ayuntamiento y a todos sus miembros, no que sobre términos que vosotros manejáis discutáis y nosotros en el medio como observadores de piedra tengamos que sujetarnos a nuestro simpatía por unos o por otros o un criterio u otro. Por lo tanto, nosotros lo que exigimos es de que se le pida la información a la Mancomunidad, que esa información que la Mancomunidad está obligada a emitir la transmita junto con los informes y eso se hagan llegar a todos los concejales. Nosotros creemos que el quinto contenedor, el sistema de contenedores, no ha tenido el desarrollo, ha tenido toda la obstrucción, a pesar de que fue un tema muy politizado, sí, en la legislatura pasada, que se ha transmitido a esta legislatura, no se ha conseguido todavía a fecha de ahora poner en marcha y según nuestras referencias es porque la Mancomunidad no hace más que poner escollos. Por lo tanto, la Mancomunidad que emita los informes tal y como establece la ley y que esos informes sean transmitidos a todos. De momento nosotros vamos a votar a favor porque es lo que en su momento nos comprometimos con los ciudadanos. Muchas gracias, Miguel. Ana. Bueno, nik bakarrik izan, gai honi buelta azkonan izkola, gu gobernu honetan jarri ginenetik eta gure hauteskunde programan zauela herrisek betetzien egin dula, eta txintxiliskazu kendu eta gozgarrengo kontene hori jartzen intentako gendula. Lehenengo bilkuretik, uztaileko bilkuretiken martxan jartzen intentauzan aldaketa hori, tartien danok dakiu ze arazo zer gauze sortu dien, esan da, irailin dukidun abisue ekoen bezena, gero organikotik dukidun problemien, gero ia lapatxekin zartute Mankomunidade bertan dukiditeun arazuk eta abar. Txosten hori jaso gendula, baina ez dugu esan ez dugu jaso, abenduko jaso gendula, baina beti esan dugu etzikula iruditzen txosten hortan jartzen zituen neurri zuzentzailik jarri berdin duzenik eta jendien bultatzen hasi bergendula garbi sistema aldaketi hondik egin gabe zauela. Orduan, pauso edanak ikusike, baina ekartze dugu sistema aldaketiei urrengo pauso bat ematiko, porque hau beste pauso bada, Mankomunidade izkutan dugu alako ja urrena, txosten bat ekarri dugu, Mankomunidadeekin eukidikeu arazu egizan badi maleike derixo izen dinak, herriko teknikasekin dituen, udaletxeko teknikasekin deko txosten ekonomiko juridiko eta teknikue, eta gure asmoe da lehenbailen sistemi aldau, lehenbailen beti esan dugu kampaina bat egin zen zibilizazizuna garbi dukulako informazio falta ondixe daukela jendik, informazio kampaina hori egin, eta hortik aurrean neurtzen junto geha. Beti esan dugu, 180, por supuesto nahi deula egizti aldaneaino, baina leheneko gintzetik urtamarrearen lehenen aiagun berko dugu momentu honetan ez dauzkeulako datoxek, badakiulako ontziarenekin zeharazo dugu. Ordu nazi bat ezen irurtamarrea aiatzen, eta hortik aurrea aiatzeien danak, zaiako geha aldeun gexena egin. Baina, por supuesto, gaudela aldan gexena banau gexen. Eskerrik asko, Ana. Ez zerbait izateko, Bosketa ingo dugu, aldeko botoak.
Abstentzioa. Onartuta gelditzen da. Bueno, hemen, komisio hitzen genuen bezala, biharrengo kreditu gehigarriaren aldaketa dakarreu, alde batetik dauzkeu iroki lantzeneko 71.697,88 euro partida bakarren baten sartu giruzenak aurrekontuk egin giruzenin, ala ezko ziubelako, gero gauzek garatzen dituzten egin, diro berdin eskatzei jube partida desberdinetan izendatzeko, batzuk turismoako, Loiolako turismo bulegoako, eta orduan, bueno, bada, pixketiro eta 11.697,88 euro hosek, beste 6 partida desberdinetan banatzea, hori alde batetik. Eta gero beste aldetiken, diru zeintzako gerakin egitze deu, 289.918 eurotan, partidaik fuertena izango dugu hortik dala udaletxeko eraikinen garbiketako, hor aurrekontuk egintzinien aurreikusi zalako ateata zauelako ezleipen berri bat eta berez adjudikau zan, baina gero alegazio batzuk egon zilako danatzea, hori da, rekurso bat egon zalako danatzea bota da, orduan aurrekontuk egintzinien ezleipen dunarrek atazun aurrekontuk egin aurreikuspena, izango genduke, eta orduan dana rekurso baten ondorexo danatzea bota da, lehen aiken nahi da, eta garestixo nola zan, hor, partide bat faltatu. Eta gero beste partida batzu dauzkeu bakie, urtero bezala, lehengo azaruen, Eusko Jaurlaritza eskauzien laguntza batzuk ikastolako eraikinien hobekuntza batzuk egiteko, onartuek izen die laguntza batzuk, eta diru partida subentzio batzuk eman dizkube, eta subentzio esetatikena aparte horri bukatzeko diru beso berda, eta hortako ere jarri eke dugu ikastolan obra hosek inalizeteko. Eta azkeneko hirugarrengo atala izango genduke, nahiz eta partida desberdinek eduki, Gaztanenean hizkuntza eskolako gela desplaza hauek irailetiken aurrera martxan jarri alizeteko, hor hobekuntza batzuk eta ikieko beni da, ondikene behakin gabiltze batzuk igual behakin gotetu ben, oguk ondik arpiztauko, baina bueno, bazpa ere bintzen partida jartzie dentzaude. Eskerrik asko dena. Aldera bat? Ogasun batzordean argitu zuten kreditu aldaketa hauek 2015ko aurrekontuen gerakinak izango zela. Beraz, berriro ere parte hartze politikan dugun desadostasuna zaratuz, azkenetu. Eskerrik asko. Euskadi aldeko botoa. Kontrako botoak. Abstentzioa. Onartuta gelditzen da. Zazpi ekitaldirako ondasun higiezinen gaineko zergaren kuota zehazteko funtsezko elementuak arautzen dituen ordenantza fiskalaren aldaketaren onespena. Bueno, hemen, normalin ordenantza fiskala urrialdea aztertzeie, eta horrela bakitzea, udaletxeko tazakin zein berdan, oizin berdikeu, oketxi, o mantendu, o zein berdan. Aurten aldaketa bat etorrizaku eragite, eta da, diputazizuek, Gipuzkoako diputazizuk, balio katastralak berrikusi inditula. Orduan, nola berrikusi inditun, eta hori irailaldea uste zantze dela komunikatzeko asmoe dauke ben etxedan eta balio katastral berri hosek, orduan esan diuena da, iraile baino lehenuo, ekain bukaera aldea, guk berriz tazak aurten ikusi berri urrixen, oinek hainin aztertzeko eta behai komunikatzeko. Orduan, komisioen esan genuen bezala, azterketa desenteko zakuna inda, balio katastral hosek moitzik orokorrien askotxixen jetxi indie balio katastralak eta horrek udaletxeko zarreratan ze eragin eukileiken, hori dan aztertu deu, baike kontu neukideu pixket beste inguroko herrixetan abertze gertaukoan eta abertazak izaiteko asmoe daukeben, eta hori dana ikusike, txostenin jartze duen bezala,
Proposatze deuna da, hiri ondazunei dagokizontazie 0,23 eta 12 jartzie, eta izaera industrialeko hiri ondazunei dagokizona 0,55 hirien jartzie. Eta gero higiezin landa ondazunei buruzko 1,0 zazpirien jartzie. Eskerrik asko dena, buruz. Hemen ere, guk beti eman dugu iritzi berdina. Zerketan beste hogei herriren batez bestekoan egon behar dugula. Bizitik izaerako hiri ondasunei dagokion zergan, batez bestekoan gaude. Eta horrela jarraituko dugula horre ikusten da. Landa ondasunetan bezala. Baina industrialean dagoeneko aurten beherago gaude eta egotzea proposatzen denarekin berriro ere beherago gelditu garen behitur pixkat badugu. Beraz, beste 1,4 igotzea proposatzen genuen, aurten beherago gauden kopurua. Eta horrela, beste hogei herriren batez bestekoan bukatu. Udal gobernuak oraingoan intentzio horrekin egin dituztela beren kalkuluak entzun ondoren, eta nahiz eta gure proposamena esan bezala industrialean aurten kobratu ez dugun 1,4 gehiago igotzea izan, abstenitu egingo gara, eta ea kalkuluekin asmatu eta beti esan hori dugun batez besteko horretan kokatzen gara. Eskerrik asko, Miguel. Para nosotros la decisión es precipitada. Nos gustaría haber tenido más tiempo, haber hecho un análisis más profundo. Es una situación complicada porque parte de una alteración de los valores base sobre el cual se ejecutan los impuestos después y además de una forma desigual. Hay un patrimonio que sube y hay otro que baja. Teniendo también en cuenta de que el ayuntamiento tiene unos compromisos, tiene unos cometidos y necesita unos recursos para ejecutarlos, pues ante esa situación a nosotros nos surgían dos actuaciones. Una populista, que era votar en contra, y otra, la más cómoda, que es la que vamos a optar, que es abstenernos. A falta de un análisis más profundo, no adquirimos ningún compromiso, ni estar en contra, ni estar a favor. Lo que sí pedimos es de que se desarrolle más el impacto que esto lleva en el ciudadano, porque aunque no son cantidades importantes, los ciudadanos lo están pasando bastante mal, están haciendo numerosos ajustes y en una posibilidad que la norma les da de alivio, pues siempre surge la penalización de que se necesitan también recursos y tienes que hacer un nuevo esfuerzo. Gracias, Miguel. Sí, bozketa ingo dugu. Aldeko botoa. Kontrako botoak. Abstentzioa. Onartuta gelditzen da. Azkoitia lantzen kapital murrizketak udaleko kontuetan dituen ondorio ekonomikoen berri ematea. Horretanen egin zerbait? Guk ez genuen azkoitia lantzen enkargo hartu, batipat, bi arrazoi ondorio. Udaletxean, horrelako negozioak ez dukitelako egon behar, enpresa pribatua ez garelako, eta bertako batzordeetara zinegotzia joan beharrean, bere ordez, aditu bat joatea ez duzuelako horre ikusten. Beraz, badakizue azkoitia lantzenetik, datozen kontuei ezin diola babesik eman, eta behin eta berriz errepikatuko dugula gure ikuspuntua herrirako onuragarria dago. Eskerrik asko erantzun berdina bagardizut. Bagizut legez, konzertala gomertula, eta ezin dela kanpotik ikari. Askotan errepikatzen zut, eta berdina erantzut dizut. Neuritzat egizten gaun problema egon denetik inoke ezin duen ezerra deportatu. Egur posture komodan izango azetia egu horrez gaude. Seguru, inoiz da hola guztua gauden.
baina gure ezaran esaten bezala guk argitasun pixketik guztien duteekin, aldan guztieneko hori aurre atatzen. Hortago eta problemak eta arazoit aurre atatzen. Eta batek espaldimare espertua beti zerbait aportabidez. Eta espaldimoa aportatzen den, hon tokizien golik izten dute. Respetatzeko posturi da, baina nik uste azpimarratu nahi da nire entzuna. Eskerrik asko. Nire ustez hor norma gadaurik, eta nire ustez gu zinegotzi bezala konberrin, gure partez hor gizon teknikologoen jauzen eta kizkin batzuk guten baina, errexentza asko zubi zingola, nire gure benixu dira. Eta gadaurik dira tako normale. Baina, erantzuna mezuzu, norma kontoria aldau, zer aldau, mola da honen. Bakitzi, no? Ez? Hartu izu, baina. A ver, azketea lanzenek bere estatutoa dauzka eta estatutuen arabera egia da zinegotzi izan behar dela. Egia da baita ere, estatutu horiek posible dela aldatzea. Gertatzen dena da, kasu horretan, nik behintzat horrela, bote pronto, esaten den bezala, nik ez nuke akonsejatuko zinegotziak edo korporatiboak ez diren pertsonak sartzea. Porque orduan, azketia lantzen, azken binean, udalak enkomendatzen dizkion zerbitzuak, beraz, zerbitzu publikoak garatu behar ditu. Eta hauteskundetan, hautatuak ez direnak, hautatuei dagozkien gaiak gestionatzea, hori, bi aldiz pentsatu beharko zenukete. Eskerrik asko dut. Matek klaratzen egon honen buruz zer da iso. Zago nuen dira. Da pasakoa zazpiarreko puntua. EH Bildu udal taldeak... Ez berri ematea da. Berri ematea komizizun botaute, plenoa beste indar batekin etortze zala, baina pleno berez ez dautela botau ere. Eguneko lan zerrendan ikusten mazuten, eta irakurrietan bezala hasieran, Azkoitia lantzenen kapital murrizketak udaleko kontuetan dituen ondorio ekonomikoen berri ematea hartzen. Esan da bezala non, zazpigarreko puntun, EH Bildu udal taldeak aurkeztutako Mandela arauen inguruko mozioa. Itxe, zuerak izuten. Gure taldea mozioa aurkeztu du, nazio batuen erakundeak preso tratatzeko oinarrezko arauak, Mandela araua deiturikoak bete daitezen eskatzeko. Euskal preso politikoi aplikatzen zaizkien excepzio legeak honen aurkakoak direlako. Adibidez, traki preso politiko azkoitiarra gaur estraditatu dute Estatu Espainolera Frantzian kondena beteta. Eta dispertsioa arrisku larrian dago. Momentu honetan etxetik ia 500 kilometrora. Honek familiari ekartzen dion sufrimentu gehituarekin eta Mandela arauen 59. arauaren aurkabaikoana. Horregatik, udal honek bat egiten du nazio batuek onetsitako presoa tratatzeko oinarrizko Mandela arauekin. Udal honek euskal presoei Mandela arauak aplika daitezken eskatzen du. Besteak beste, gaixo dauden presoe tratu duin bat jasotzeko eskubidea eta familiarekin harremana mantentzeko eskubidearen aritik dispertsioarekin amaituz. Udal honek Mandela arauak oinarritzat harturik, zigorroiko eta arrun bezala, muturreko isolamenduaren erabilera sistematikoa argudiatzen du. Isolamenduak presoaren ganako ondorio psikiko ikaragarria sortzen dituelako kontutan izanik. Egoera hau pairatzen duten presoekin elkartasuna adierazten du udal honek. Nazio batuen gomendioa jarraituz, uztailaren 18 presoen eskubideen aldeko Mandela egun ospakizuna aintzat hartzen dugu. Kartzelaratze baldintza arbitrarioen kontra hartuz eta presoak gizartearen partere badira aldarrikatuz. Batemateko buruz, zerbait izateko, probaken? Guk betiko puntu honetan eta horrengoan horrelako mozio eta adierazpenei gain beti esaten dugun berdina. Askotio bat izan ez gero, gure ikuspuntua ematen dugula eta mozioetan garantzia bat ekintzak dutela. Beraz, gure taldekoei ondo informatu eta gero bakoitzak erabakitzen du ekintzetan parte hartu edo ez. Eta udaletik zerbait egin beharko balitz, beti prest gaude lanerako. Baina badakizue horrelako adierazpen orokorrek
ez diogula aparteko kasu egiten eta beraz egazten ditu. Eskerrik asko, Joaquín. Miguel. Nosotros vamos a votar a favor porque entendemos que la propuesta no puede tener ningún otro voto. Tanto las normas como lo que aquí se propone es algo legal, lógico y que creo que todos defendemos. Nosotros el único que podríamos discrepar es con los matices en cuanto a si se aplica de una forma o de otra, pero la petición la respaldamos plenamente. Gracias, Miguel. Tania. Bueno, guk ere egiten diren proposamenak onartzen ditugu. Bakarrik esan, irakurri duzun testu eta idatzi ez dituztela, sarreran egin duzu idatzile ezberdina dana, baina, egiten da proposamena puntuekin onartzen. Bai, ez bakarrik hori aipau da, gaurko egoeri galako herriko kide bat dela. Beste zerbait, komentatzeko bat batek, bozketango aldeko botoak. Onartuta gelditzen da. Kontrako botoak, abstentzioa bat, marka. Bueno, onartuta gelditu da, 8. puntuan, EH Bildu, udal taldeak, aniztasun eta... Miguel. 8. puntua, EH Bildu udal taldeak, aniztasun eta identidade sexualen aldeko adierazpena. Zure zute hitza. Bueno, gure taldeak mozioa aurkeztu du ekainako 28 januak egin bezala, sexu askapeneko nazioarteko eguna dela eta. Egun hau berezia da lesbiana, gay, trans, bisexual, intersexual eta queer kolektiboko kideontzat. LGTBIQ kolektiboak gaur egun oraindik jazarpen handiak jasaten duen kolektiboa da. Erasoen berri astero izaten dugu alde batetik edo bestetik. Larrienetako bat pasaren astean Orlandon izan zena. Eraso hauen atzean dagoena sistema osoa da, heteropatriarkatua. Eraso fisikoak dira agerikoenak, baina kolektiboak bestelako erasoak ere jasaten ditu. Adibidez, transexualitatea gaixotasun bezala hartzen da. Erresuma Batuan, asilo eskatzeko gizonezko homosexualei falometriak egiten zaizkie homosexualak diren edo ez erabakitzeko. Seme alabak izateko oztopoak izaten dituzte eta abar luze bat gure egunerokoan. Honegatik ikusten dugu garrantzitsua honek horrelako egun eta kolektibo osoa babestea. Miguel. Nosotros, como en la anterior moción, vamos a votar a favor porque entendemos que todos los puntos tienen lógica y además van en la línea que el partido defiende. Nosotros donde podríamos tener un pequeño matiz era en el segundo párrafo, donde dice, por todo esto, la política institucional tendrá que ir en la dirección de proteger todos los derechos políticos, ideológicos y civiles de las personas, de todas las personas, y en particular lesbianas, gays, transgéneros, transexuales, bisexuales, intersexuales y queers, porque entendemos que los derechos políticos, ideológicos y civiles de todas las personas no están plenamente garantizados, aunque en el caso de este colectivo estén menos garantizados. Y discrepamos en parte con la introducción, lo mismo que en el punto anterior, porque a nosotros nos parece que se hace demasiado incidencia en los matices, como en el último párrafo, donde parece de que aquí hay permanentemente una agresión, una violencia por parte de la mayoría de la población sobre estos colectivos, cosa que, por suerte, no es así, aunque sí que hay cierta agresión, cierto rechazo y demás, y eso debe de ser completamente erradicado. Que haya uno solo ya es condenable, pero tampoco hay que generar situaciones de dramatismo absoluto como parece darse a entender en el prólogo. A ver, Miguel, el micro, por favor.
Bai, gure aldetik proposatzenen azken hiru puntuekin ados gaude, eskubide guztiek babestu behar diela eta salatzen dugula atakiek egon daitezkeela, erosiko daitezkeela, askatasun sexual inguruan. Egile da zarreran pixkate exagerago ikusteala egiten da eta azpimarratzea diskriminazio konkreto bat, diskriminazio asko daude, horren barruan onartzen da. Eskerrik asko, nekane. Bozketa ingo dugu, aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentzioa. Onartuta dugu. Batek zerbait galdetzeko genuke, beti izaten bezala, punto honetan, disponibilia duzue, bai Anazko ikiera gana horretekin. Galdera bat da honen buruz? Eron pasatzea hamargarrengo puntua, azkena, galdera gero. Baigu galdera bat, parte hartzin da gobernantza demokratikoaren institutu gidatutako parte hartze prozesu nuen. Masiratzeneko web horriaren bidez jakin genuen udal gobernuko kideok eta udal teknikari ezberdinak aipatutako formakuntza martxan jarri zenutela zuentzako esklusiban, hasiera batean behintzat. Lehenengo saio horren helburua iraganean udal honetatik bideratu izan diren parte hartze prozesuak aztertzea omen zenuten. Horretarako udal teknikarien esperientzia eta zuen alderdikidearen hasiera Danbarri alkategoiaren jakintza baliadatu zenuten. Hau guztio masiratzeneko informazioen arabera beti ere. Udal gobernu partetik ez denurako bate jaso. Gauza horrela, bertaratu zirena baino gehiago falta diren testigantza nabarmentzen direla begibistakoa da. Jakin izan dugu beste alderdi edo udal taldeko zinegotzik ez dutela gonbidapenik jaso. Beste alde are okerragoa dena guretzat pasaden legegintzaldiko udal gobernuko inorengana ere ez da gonbidapenik luzatu. Kasualidadi parte hartze prozesu gehienak izan din gobernun. Harritzekoa bada behintzat, elkarrekin lan egiteko eta laguntzeko prestutasuna behin eta berez adierazten dizuegun garaiotan. Nahita eta kontzenteki betoa ezarri zaie zuen alderdik ideak ez diren beste guztiei. Bide batez, udal teknikari ezberdinei gobernatzen beste eredu bat implementatu duten pertsonen esperientzia ukatu diezu. Era berean, zuen alderdiaren eredu eta zilegizko ikuspegi historiko soia jaso dute herritar guztietza lan egiten duten udal teknikariek. Horren harira, pare bat galdera luzatu nahi dizkizu egun gaiak zuen ahotan hartu duen garrantzia ikusirik. Noren erabakia izan da pasaden parte hartze formakuntzako saio horretan beste guzti ezarri zaien betoa ezartzea eta EAJ PNV-ko kideok soilik izatea testigantzak ematen? Zuena edo formakuntzarako kontratatua izan den gobernantza demokratikoaren institutuarena? Beste galderia, kanpoko iturri eta meditatik jabetzen jarraitza ekidin asmoz doa horrengo galdera. Formakuntza horren prozesua azaltzerik ba alduzue, beste herritarron partaidetzarik aurre ikusten alduzue, zein epe eta helbururekin? Eskerrik asko. Prensa bidez aurkezpen publiko bat indetu, ez dago zerre isuratzeko, eta garbi azaldu gondun, zala prozesu bat lau fazetan ingo dana. Lehenengo fase zela, etxe barrure begire, bai, arduradun politikoek eta teknikoek bildu eta hausnarketa zaio bat egitea. Ondoren, eta udera ondoren ingo gondula esan gendu, informazio eskaintzia. Batiz bat, gestioen arduria daukeun arduradun politikoekin. Parte hartze prozesu horiek ze bidetan definio berdiak erabakitzeko. Orduan, gestioko lan bat da, eta gestioko lan hortan formazio bat jasotzie pentsatu dugu egokiena. Publiko igendun, ze fase emango dien. Gero, ondorengo fase bai izangoa zinegotzi guztientzat. Orduan, saio hori jatzenean, hotzi gozatzute eta ikiteikoa zen duen. Pausoz-pausoko ez, eta publiko esan duen ala ingo gondula. Lehenengo etxe barretik hasi, gero, etxetik kanpoa diseinau parte hartze prozesuk eta ondoren iriki zinegotzi guztieneko egiten.
esan da bezalaxe, nik uste fase diferentetan urte guztiko plana da eta 4 saio desberdin izango dira. Baina galdetzea etorri zinen zuen, egun baten eta alaxe zen zuen. Gudera ondoren, pentsatu izango dela beste ekintza bat eta horren jartimo zenutela horren berri izango zenutela. Etxebarrure behire esateztu nintzen uste da. Udal Etxebarrure behire, o batzokile behire? Zer bestela zera eramarri esplikoko izu zebaz honen, favorez? Bueno, Etxebarruen esperientzik premio batzuk egon dira. 2004 lehen ordenantzien parte hartzeko urte hortan onartu zen Udal Etxebarruan. Eta horren alire esango bidapena, han parte hartu zeben nahi. Ondoren, beste urtetan egin beste ekintza batzuek, parte hartzen, eta horrei lotutako teknikuek edo arduradunek konbidatu dira. Baina beti justifikaute zertako etorri ez egin konkreto batekin. Bueno, 2011-2015 legealdi izen, egontzin arduradun politiko bat behar ere ez duzte gonbidau, da hasi bai epizela parte hartzik bastante gurana. Prozesu bakoitzen arduradun teknikoek eskure teknikoa eta horretik egokera da. Eta ikusten ondu horrekin ja beteta zeroela ardure hori. Ja, da, 2004 urteko teknikuko egon gozien baiz, hasiera Ramarrin figurik zer daude horre esateko, urrategik eta etzauko dena. Hasiera Ramarrin garaizen guztiak izan zela gureko prozesu bat parte hartzen, eta hau ordenantzi nintzen lehen askoekin usteak guztela gamendatu. Hortien aparte guztiak galdetu eta galdetu hasiera Ramarri debati horren atatzeko nuen ez da. Beste galdera matoz baldemo, nik tema hori bukotzekatzen. Galderie da, zergaitik urrategik alberdi izango dira? Bueno, nik beste galdera bat ingo nizuka. Baina, aurreko legealdien gonbidatzea altzien beste zinegotziek formazioko prozesuetan. Eta eitezien zaio eta guztieta ez? Etxebarrurik ezin baita beste formazio zaio batzu? Aurreko legegintzaldi zinitezien parte hartzeko prozesuetan eta mai honetan juntatzezin zinegotzi danak konbiratzezin. Konbiratzezin bai emakume maire, bai kontakinen maire, eta bai beste auzuetan egin bilera eta ostintzekuta. Adibidez, lege aipatu egin duzu, ondakinen baixen egintzen proposamen bat, aurreko legislaturen gobernuek etzun proposamena gero aurrera eman zana, baizik eta PNV-ko zinegotzi batek egintzun sugerentzi batetik sortutako proposamen batetik etorri zen. Aipau zeuden ormaiztegiko kasue eta are bultzauzen. Gero mai hartan, hala erabaizalako. Gobernuek nahiz da beste zerbait proposauzun, mai hartan parte hartzen bidez hori erabaizan eta hori aurrera eman zen. Ez dira hain prozesu eta zitzen, momentu enten egia formazioa zitzen. Aike esaten definitzea bezala ze prozesu martxan jarri. Jartzen jenean, por supuesto, deiak egin dela eta aike esaten dudera ondoren ere kontako arazuekin. Debat honen buruz azaldu berden azaldute dela, eta beste galdera bat baldingo, ez arlo maten. Zobakin? Gareko beregaitzi, berriro ere salatu indarkeria matxistaren beste biktima bat. Oraingoa Gasteizen, eta bihar beti bezala herriko plazan ateratzea egingo dela suposatzen da, baina udaletik ere indarkeria honen aurrean zerbait egiten hasi behar dugula uste dugu. Adibidez, beste talde osan diozuen, baina udal bilkura denetan gogoratu ditzakegu hilabete horretan indarkeria matxistaren bidez, Gipuzkoan edo Euskal Autonomia Erkidegoan, eraileak izan diren emakumeak, eta mitu bat edo txilona egin, horretan hilabete horretan hildakorik bada. Eta egon ez bada ere, albiste pozgarri hori gogoratu horrela jarraitu dezakegu. Beste puntu bat dagoen, batzordeetan ematen den, baina informazio gehiago jasotzen dugu komunikabideetan eta kalean, bietan, eta ezaguratzuetan gainera. Batzordeetan, aztertzen ari gara, edo oraindik ezin dugu zehaztu, horrelako hitzak entzuten ditugu. Gero, negozia garauei, bizatarian 14 maeztuko etxe
eta jubilatuen egoitza egingo dira, gaztarenean irailean hizkuntza eskola gelak egingo dira, eta horrelakoak entzun irakurtzen ditugu esan bezala, bai kalean eta bai komunikabideetan. Eta azkeneko puntua, lehenoko zen batzu askoetio lantzeko zaien, behin eta berriro eskatzea guzela, zen negotzia ez izatea, eta gainera uste guz, horrela hautatuak ez dira hortako izan, ez baigara enpresa pribatu bat estimatzeko operatuak izan. Eta horretik gutxiago enpresa horrek, batik bat lurrin zarrerosketan badu bere jarduera nagusia. Egin ezintzatik, nik izan dutena da informazioa kanpo atatzenak espaldimoke barrogu, espolago galdetuko izan gala, komisioan etan galdetzeko eskubide dotea eta erantzutea galdera. Nama ados esan desunekin, musio gero. Este galdereko bado? Hemen batzordin esan dago duzu askotik, abiagutezea, eta bai hori lehenko azten izan zen ez da genuen, eta komunikabideetan azaltzeien, komunikabideetan ebai, hemen eskan, eta esan destin duzeke, komunikabideetan lehenko azaltzeien, guri zera dituen. Berdin zeitzet ez nama ados ez duzune. No, beste galdera nien bado? Por nuestra parte, una felicitación al equipo de gobierno por la diligencia que han tenido con las mociones y a ver si esto sienta un precedente y a partir de ahora todas las mociones se tramitan en un plazo prudencial, por lo menos más corto de lo que venía siendo habitual. Tiene razón. Ya comentamos la última vez que procuraríamos que los plazos de respuesta fueran más rápidos y esta vez lo hemos conseguido y a ver si la próxima también recibimos la felicitación. Eso estamos. Muchas gracias. Nosotros seguiremos felicitando porque de aquella, cuando dijisteis que ibais a cortar los plazos, dijimos que si lo llevabais a cabo, felicitaríamos. Muchas gracias, tío. Bueno, este galdera egitaz espaldimo, tanto udal osoan emeko bilkura honi, amaiera natezu.